Ikerbasque da gure zientziarako euskal fundazioa, Eusko Jaurlaritzaren menpeko fundazio bat da. Eta bere eginkizunak dira batez ere edo sortu zen kanpotik, atzerritik, normalean, ikertzaileak ekartzeko eta erakartzeko goi mailako ikertzaileak ekartzeko agentzia bat bezala. Ikertzaile hauek zentro desberdinetan ari dira lanean, unibertsitatea barne. Horrez gain, orain beste zeregin batzu ditu. Berak kudeatu behar du Donostian bukatu berria den Ikerbasque eraikina eta zenbait proiektutan ere, proiektu estrategiko horiek Ikerbasquek kudeatze ditu. Eta berkak, Basque Excellence Research Center delako horiekin ere harreman zuzena du Ikerbasquek. Bada, joan den asteartean, egin genuen Ikerbasque, esan duen bezala, fundazio bat da, Ikerbasqueren patronatuaren bilera. Eta bertan, alde batetik aztertu genuen proiektuen egoera, Ikerbasque garatzen ari den proiektuen egoera, bestetik aurrekontua ere, datorren urterako aurrekontua onartu genuen. Asteazkenean Euskararen nazioarteko eguna izan zen, abenduak 3. Urtero egiten da, urtero ospatzen da egun hau eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzak ospatu zuen Ajurianean. Eta oso ekitaldi polita izan zen, baina nik hau aipatu nahi baldin badut gaur hemen, da hain zuzen ere ikerketa, zientzia, teknologia eta berrikuntza plan berrian aurreikusi dugulako atal bat non berrikuntza politika garatu nahi ditugun edo berrikuntza politiken gaineko gogoeta eta proiektuak aipatzen dira, hain zuzen ere Euskararen biziberritze eta transmisiorako. Eta nik uste dut Euskararena ez dela gai zail bakarrari dagokion gai bat, gure kasuan hizkuntza politikako sailari dagokion gai bat, baizik eta zail guzti dagokigula transversala delako. Ostegunean, Donostia International Physics Center, DIPC-ren 25. urteurrena ospatu genuen. Ospatu genuen azken batean izan da 25 urte hauetako ibilbide oparoa. Sekulako emaitza zientifikoak lortu dituzte eta oso proiektu interesgarriak dauzkate etorkizunari begira. Eta une egokia izan zen, iraganari begiratu bat emateko eta horretan oinarrituta geroari ere beste begiratu bat emateko.